Egun batean, Izarrek ohar bat ekarri zuen eskolatik etxera. Urtero bezala, Sahara herriaren lagunak elkartea, elkartasun karabana ari da prestatzen. Jostailuak, eskolarako materiala, arropa, botikak eta janariak bilduko ditu datozen egunotan Tindufeko Sahara errefuxiatuen kanpamenduetara bidaltzeko. Irakasleak gelan azaldu zuen, Sahara errefuxiatuen guneak Saharako basamortuko zonalderik latzenetan daudela. Algeriako Tinduferritik gertu, eta oso egoera larria bizi dutela milaka pertsonak han. Mari Mototx, bueltan etortzen zaretenean, kontatu noraino iritsi diren nire atunlatak, bale? Lasai, Mari Matraka, hori gure kontu. Dena, kontatuko dizugu! Eta latak, puxikak eta maika tramankulu hartuta, autobusez lehenik eta hegazkinez gero iritsi ginen Tindufera. Mendebaldeko Saharako 200.000 haur, heldu eta jonamonak 30 urtetik gora daramate beren herritik kanpo bizitzen beharturik, izan ere aldameneko beste herrialde boteretsuago batek, Marokok, beren bizitokitik bota zituen, eta bertako aberastasunez jabetu zen, arrantza aberatsa, petrolioa, mineralak. Saharan bertan geratu ziren sahararrak, zapalduta dauzka Marokok, sahararrak beren betiko lurrak berreskuratzen saiatu ziren arren, oraindik ere horretan dihardute, Marokok gerra egin zien, eta lur gehienak bereganatu zituen. Saharar askok ihes egin behar izan zuen. Horregatik bizi dira algeriarrek utzitako basamortu lehorrean. Ezerren gainean eraikitako kanpamentuetan. Beren herrira bueltatzeko zain. Nola ukatu baina elkartasuna. Haien itsasoan arrantzatutako arrain goxoa jaten dugu guk. Eta guk bidalitako atunlatak jaten dituzte haiek. Eta eskerrak latei. Hamabi urtera bitartekoek bertan dute eskola. Udako oporraldia Euskal Herrian eta beste herrialde askotan igarotzen dute. Freskotasunaren bila etortzen dira, enarak bezala. Euskaldun familiak beren etxeetan hartzen dituzte. Pailazok, haien ahotik, zuzenean izan dugu honen guztiaren berri. Saharrak eta Euskaldunak elkarren gandik urrun biziagatik ere, itxasoak eta enaren hegaldiak batzen gaituzte. Gure bioz formadun puxikagorriak ere badatu ditugu. Eta haiekin dantza egin eta kontu kontari teortu dugu jaimetan. George! Izarri agindutakoa ere bete dugu. Haren atun laten bidaide izan baikara. Euskal Herriko aurrek emandako latak eta maitasuna iritsi dira beste behin ere basamorturaino. Saharako aurrek ere oparia bidali diote Izarri. Beste lata bat. Basamortuko lata utxik dago itxuraz, baina maitasunez beteta. Arkatzak eta koloretako margoak sartzeko da. Agur bat ere bidali dizuete Euskal Herriko aur guztiei. Maite zaitutu. Ez ahaztu lagunok! Aurrerantzean ere! Eman diezaiogun lata, elkartasunez behar duenari. Eta eman diezaiogun lata handiei. Txikiak ere munduan errespeta gaitzaten, katxiporeta.